Esperientziaren aldeko opostu egin du aspek larun batean hasiko den binakako txapelketarako gazteen aldekoa asekartzek hiru aurpegi berri aurkeztu ditu Bilboko enpresak urrutiko etxea aretsabaleta eta ladiz galartza. Bai, bai, oso postik enpresan aldeola, eh manditen aukeragarengatik eta, eta txapelketa ikusten dut ba, oso paretsua eta oso zaila enpresak nire aldeko apostu egin du, da, bueno, ia orain txapelketa poli lortzen dugun, da, da, gira esan pozik atzo hartutako notizikin. Andoni Aretsabaletak Aimar laizolarekin jokatuko du. Goizuetako ez da izan aurkezpenean gaixorik dagoelako. Niri honetze eh, dutak horrega luen eta bai, Aimarrekin eh, jatzi gauza handi baden denitzako, amez bat, da, ber, eh, partio, kamperatu hon bat itxu. Aspaliko parte ez ziru bizkaitar izango dira txapelketan. Aspek aurretik elkarrekin jokatutako hiru bikote osatu ditu. Titin Merino, Xala Zubieta eta Irujo Barriola. Ezkurdia zabaleta da, bikote berria. Bikote esplosiboa. Hola, papeles abroz behituta, pues bai, ematen du ez da, baina, okeo jakin inberda ez da, bide manejatzen, baina, a ber, bike... Esan ditutu mezela, pues, ongi ulertzen gan fronto egin, da bikea aliketa paperiko dugun. Lau hilabeteko txapelketa Euskal Herri osotik barrena ibiliko da. Iparraldean lau jaialdi jokatuko dira finala, apirilaren hogeita zazpian hasi berriz datorren larun batean. Bilbon, xala eta urrotiko txea, beroitz eta olaizola bigarrena are txabaleta, bera bigarrena, albizu. Etebek zuzenan eman da, igandean eibarren titin merino eskurdia zabaleta eta eguberri egunean, bengotxe asigarren ladis galartza, martinez de irujo, abel barriola.